Adimen artifiziala ikasgeletara ere heldu da. Unibertsitate, instituto, eskola eta ikastola askotan erraminta hau erabiltzen ari dira pixkanaka. Egia da oso baliagarria dela uste dutela zentroetan, baina baita ere mesfidantza eta kezka sortzen ditu momentuz. Ez dakigunak beldurra emoten dau beti. Eta egin behar duguna da itxaroten egon beharrean aurreratu. Eta horretan ari dira Lauas eta ikastolan. Adimen artifiziala ikasgeletan nola txertatu ikasten. Gaur ChatGPT erraminta erabiltzen ari dira. Dakizuenez, ChatGPT galderak egiteko adimen artifiziala da. Egiten diogun galdera edozein dela ere, erraminta honek beti jakingo du erantzuna. Ni askotarako erabiltzen dut, gauza askotarako, eta nire ustez, hemendik aurrera gero eta gehiago erabiliko dugu. Eta gero baita be hori, galdetu behar duzu zelan konektau elektrikoki zegoen zirkuituan. Lanak egiteko eta informazioa bilatzeko da erraminta super garrantzitsu bat. Etorri izan Basque Artificial Intelligence Centerreko zuzendaria ikastolara, eta danoi apurtxo bat hezkuntzan honek euki alda bezan aplikazio hori buruz berba egin euskun, ezta? Ikasleek euren etxeko lanak egin baino, ChatGPTren bitartez erantzunak lortzea da zentro askoren kezka orain. New Yorken adibidez eskoletan debekatu egin dute. Trampak egongo direla, egon daitekez, baina gu ezin gara hor geratu. Gure lana da ikaslei honen erabilera etiko eta zentzudun bat eta mesedegarria, eurentzako mesedegarria izan aldan bat irakastea. Adimen artifiziala hezkuntzara ere heldu da eta arriskuen gainetik bere alde onak aprobetxatzeko gogoz daude irakasle eta ikasleak.